Sonido no es. Sí, no está abierto. Bueno, egunon, arrisku egoeran dauden adingabeentzat ingurune irekian gizarte heziketa zerbitzua kontratatzeko lizitazio, kontratazio maila gara hemen elkartuta, eta, abuztuk baten, intzan beste bilera, eta gure amets gizarte elkartea intzun proposamen teknikoa irikizan, eta, hoxe baloratzekotan geratu zien, eta gaur indeu baloraketa hori, hau da, indan txostena, hori baloratuz, mantzaion puntuazioa, eta orduan guztia atea ditu 21,65 puntu, emantzaizkio. Esan duen bezala, eskaintza bakarra izan da, eta gaur orduan elkartu geha hemen irikitzeko proposamen ekonomikoa. Orduan aurrena identifikatuko geha, kontratazio maileko bi parte hartzaile, maikide, hasiko geha, Xabier identifikatzeko, Pina. Vale, hola, Xabier identifikatu da. Eta guain identifikatuko naiz. Pina sartu. Eta hola identifikatuta, baina duen zatika goten da, eta ingo deu hori osatu, eta ireki hori da. Bai, zitatzea, osatzeko, esango jau. Osaketa hortan nahi da, hendikan, ya está. Hau, parte disponible, hemen irikitza daukat. Abrir, bai. Hemen. Vale. Bere proposamen ekonomikoa. Hauxe. Eta mentzen aurrenekoa, hau da? Zein behar diruek? Ez, horrekoa behar. Eski izan behar duko ez, Bai, eman diot irikitzeko. Handi jagoa jarri beharko dugu hau? Bai, eta oinen ditzeko, zer pantalla osoan. Ez. Luparekin. Eso. Nada. Nada hortzile. Ondo hortzi. Ya está. Eta ono gain gutxi. Zein da. Eska iso mogu. Vale. Hau da bere proposamen ekonomikoa. Luisma García aurkeztu du gure amets. Bai, gure amets gizarte elkarten izenen Luisma Garciak aurkeztu du. Eta indu 66.000 euroko, bezgabe 66.000 euroko proposamena. Bakarra da. Eta hauek ze... Hauek die gainatzeko horri, baina, bai, gainatzeko dokumentazioa. Baina, bere proposamena hori izan da, 2000koa. Beraz, honekin amaitutzat emango dugu.